zabalonetan amets baten atzetik zabiltzate. Aurrean duzuen itsaso zabala zeharkatuz, biharko eguna duzu helburu gero talausoakoa. Aurkitu bidea, bete zuen ametsak, itsasontzi berean zoazte denok, eta askatasuna da zuen bandera. Itsasoan da gure ametsa, itsasoan da gure etorkizuna, bidaia luzea marra handira, haizeak garamatza zerutzera, pirata talde bikaina, garaiezina gara, eta gure ontzian itsasoaren azkeneraino